Bigarren kafea. Iñigo Etxarri, Arrate Hernandez eta Iñigo Asensio. Aurrera, tabernek eta kirolariek errazago izango dute 10.000 biztanletik beherako udalerrietan. Espainiar estatuko aldizkari ofizialak gaur argitaratu baitu Osasun Ministerioaren agindua. 3 alderdi nabarmendu dira. 1. Taberna barruan kontsumi daiteke. 2. Kirola egiteko gunea kilometro eta erditik 5 kilometroko distantziara pasako da. Eta 3. 14 urtetik berakoei mugimendua erraztuko zaie. Neraberen bat baino gehiago gustora gongo zen itxialdian, baina, venga, ipurdia muitzea! Lakuako gobernuak 24 ordu eskaz behar izan ditu, PSOE, Unidas Podemos eta Euskal Herria Bilduren arteko akordioarekin haserre dagoela adierazteko. Erkorekak Idoia Mendiak bere etxean jasotako erasoa erabili du akordioa kritikatzeko. Bai, Idoia Mendiak pairatu duen erasoa erabili du PSOE kritikatzeko. What the fuck? Josu Erkoreka Jaurlaritzako bozeramaleak oinarririk gabeko kritika bat egin du. Txokantea iruditu zaio akordioa. Hala esan du, txokantea. Akordioa Idoia Mendia PSeko buruzagiaren etxean sabotajea izan denean ematea. EH Bilduk bere aldetik gogor kritikatu du erasoa. Patxi Ruiz presoa Murtziako ospitalera eraman dute bart. Atzo sueroa jasotzeko prest zegoela esan zuen 11 egunez gose eta egarri greba egiten aritu ostean. Gaurkoa gose eta egarri grebaren 12. eguna luke Patxi Ruizek protestari oraindik eutxiko badio. Kartzelako osasun baldintzak salatzeko protesta batean parte hartzeagatik funtzionarioek eginiko mehatxuak salatzeko. Gipuzkoako Foru Aldundiak 2020 baino gehiago 2021 gogorragoa izango dela aurre ikusi du, zorpetzera jo ezin badu. Zergen bilketak bera egin du eta ondorioz Foru Aldundiko diru sarrerek ere bai. Sarek dinamika berria jarriko du abian. Izan bidea, ibiltarien sarea. Erronka bat du oinarri. 3 milioi kilometro egitea. Euskal Herriak duen biztanle kopuru adina. Bakerako eta elkarbizitzarako bidea, konponbidea guztion artean gauzatzea da, izan bidea ibiltarien sarea, sareren dinamika berriaren asmoa. Horretarako herritarren eta alor politiko, sindikal eta sozialaren implikazioa bide beraren baitan kokatu nahi du. Guztion urratsak beharrezkoak direlako etorkizun nobe bat eraikitze bidean. Bueno, eta futbolari buruzko berri bat aipatuko dutea enteatzen izen. UEFAk udazkenerako futbol zelaietan zaleak egotea espero du. Alexander Zeferin, bertako presidenteak esan duenez, futbola koronavirusaren pandemiaren ondoriotatik errekuperatzea espero du eta udazkenerako partidu publikoak armaietan jokatu ahal izatea. Hau bai enuela espero, Etxarri futbolari buruzko berri bat ematen. Ei, eta bain ni, Benetan? Noski, ze ustezu ba. Ez daukazu ezer, ezta? Baietz, itxoin. Arrate, benetan, ez dala beharrezkoa. Aha, aurkitu dut. Bueno, ez da futbolaren ingurukoa, baina bai saskibaroiari buruzkoa. Lara González antolatzaileak 8. urtez jarraian segiko du IDK Euskotren taldean. 2020-2021 denboraldia prestatzeko pausoak ematen hasi dira, eta hala, Azu Muguruza entrenatzailearen kontratua berritu ostean, Lara González antolatzaile donostiarrari ere urtebeterako luzatuko diote taldearekin duen lotura. Eta bain zen, hausi? Zenek daki orain gehiago kirolari buruz? Bide hontatik jarraitu nahi ez du benetan? Seguro? Ez, broma zen, utzi horrela, bai. Broma zen. Espainiar estatuan hildakoen kopuruak martxoko zifrara egin du behera. Kataluniako datuen faltan, Espainiar estatuko zifrek behera egiten jarraitzen dute, hala ere, 58 pertsona hil dira, eta kutsatze berrien kasuak 354 izan dira azken 24 orduetan. Ospitaleratutakoak berriz, 140, 7 bat bideratu dute zainketa intentsiboetara. Euskal Herrian bestetik 5 pertsona hil dira eta 12 positibo berri atzeman dituzte. Jaurlaritzatik Nekane Murga osasun sailburuak esan duenez, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa prest daude bigarren fasera igarotzeko. Eta gaur ere Trumpek bota du, ezin du isilik egon gixajuak. Estatu Batuetako presidenteak esan du ez duela maskari erabiliko ez diolako plazer hori eman nahi prentsari. Gaur Asensio ez dizut imitaziorik egiteko eskatuko, Presidenteak maskarak sortzen dituen Ford lantegi batera egin zuen bisita kanpainako ekitaldi batean. Eta
uko egin zion maskara jendaurrean jartzeari. Maskaren fabrikan uko egin maskara jartzeari. Fabrikan derrigorrezkoa da zen ere, eske tipo hau, alda ezagun gaiez, mesedez. Gaurko egunez duela 40 urte, Namco bideojokuen etxeak Pac-Man kaleratu zuen. Ondo entzun duzue, 40 urte pasa dira. Hori zer da, zure garaiko joku bat. Bueno, gaur egungo gai bat hartuko dut, ai ama. Gaur aniztasun biologikoaren nazioarteko eguna da. Oso ondo. Bueno, agian gaur egungo gai bati buruz eta mundu guztiarentzat interesgarri izan daiteken datu bat ematen badegu, zemuz, Ezakit, adibidez, 1983an Antxo Laugarrenak Andaluziako kontzeju eta hiriei mesede eta ordain ugari eman zizkien Gaztelako koroarekiko leialtasuna saritzeko, Lacerda infanteen eskubideen aurkako borrokan. Ez ala. Nik uste, hoberena izango dela betiko errepaso bat egitea, ezta? Bai, ados nago. Ea jaiotzekin hasiko gara, gaurko egunez 1930ean jaio zen Harvey Milk politikari eta eskubide zibilen aldeko aktivista. 59ean Morrissey musikaria. 70ean Willy Toledo aktorea eta Novak Djokovic tenista. Bueno, zorionak denei. I was happy in the haze of a drunken hour, but heaven knows I'm miserable now. I was looking for a job and then I found a job, and heaven knows I'm miserable now. Eta gaurko egunez utzi gintuen Eduard Punset, idazle, jurista, ekonomilari eta zientzia divulgatzaileak. ¿Por qué no? Si es natural 100%. Está jugosísimo, pero se pondrá duro. No, ¿quieres prueba? Ay. Eta aste amaitzeko gaurko saioan bidaia eta natura tartean Angel Kuerdok Mongoliaraino eramango gaitu. Mendian zaldiz nolaritu jakiteko analoid izango dugu opari eta guzti. Bi lagunentzat zaldiz ordubeteko buelta zuzkatuko baitugu. Kafesnea gaietekin hartuko dugu egungo politikari errepaso eginez eta kafeinarik gabeko kafea hartuko dugu Mauro eta Katalinekin. Astea potente hasi genuen, baina potente amaituko dugu. Hori da. Goazen 24. bigarren kafe honekin. Maiatzak 22 ditu gaur eta ostirala da. Zuekin, Arrate Hernández. Kaixo, arratsaldean denoi. Iñigo Etxarri. Arratsaldeon eta espero dut horrelako retardik ez eukitzanik. Iñigo Asensio. Zu Etxarri oso retarda duta ez zaude, behintzat gineraren aldetik. Arratsaldeon guztioi. Arrate zuk atzerapen pixka zenuken konexioan, lasai. Ez da ezer gertatzen ostirala da. Nahiko arazo tekniko izan ditu nik sarreran eta moldatu gara. Beraz, ez kezkatu. Oh, yeah. Muteatu digu? Wow, uste dute Muteatu da? sekulako atzerapena Pasatu daramadala, ez? Ez orain hobeto, A ber? Abestia bukatu da, golpez, ez? Earki hasi dugu Kaixo. gaurko saioa, Euskal Herria entzuten nauzue. Ez dut. Zer da?
Ezagutzen zute sampler hori? Oh, yeah. Gure entzuleren batek ezagutzen badu, bidali dezala MP3 baten, mesedez. MP3 baten, WhatsAppez, bialdi ezagula. Edo WhatsAppez baita ere. Ezin da zemakia? 6-8-8-7-2-4 telefonoan jasoko ditugu zuen galdera guztiak. Venga, guazan dugu pizkate matea honi, Gaur maiatzak 22 dituela esan dugu, ostirala da, gauzat esango dizuet. Ni oso gustora nago, baina txaleko 6ak iritsi eta asteburuaz gozatzen hasteko ere gogoa, badaukat pixka bat. Egia da tartean asko daukagula gozatzeko. Hori ere badakit, ez pentsa. Beraz, gure entzulei zuen galderak, iruzkinak, komentarioak, nahi duzuena kontatzeko gure WhatsApp telefonoan. Gaur 6en aurretik, 6ak baino lehenago, zozkatuko dugu Ili kafe makina zoragarria. Eta nik oraindik ez dut tarterik izan nire kafea prestatzeko, ze gaur ez dakit, dana hankaz gora doa. Nik prestatu eta aztu intzaiten mendekala, osea, pentsa. Zer ingo digu, Arrate, ez daukazen bestiko atzerapena, lasain eska. Kaixo, Arrate, a ber, horto de? Maiteak, atzerapena ez dakit daukadan, baina oso moztuta entzuten zaituztet. Orduan, ez dakit, pentsatzen dut nire seinalea izango dela, baina kezkatuta nago. Beraz, ez dakit, denbora emango diogu honi, ea buelta ematen dion. Kezkatuta nago! Hori zer zen? Biki-bikingoa? Bai. Liuraturik nago! Astelenerako ere, ea atatzen duten sampleren bat. Zaulako gauzak berreskuratu barritugu, ze ja ez dia iten. Euskarazko bikoizketa ja, justu. Ez da bilbero nenean, Memoria egingo dugu. Horregatik. Hartu barko ditut. Aspaldiko Bueno, uste dut orain sampleak. konexioa badabilera bere honenean. Bai, oain aurretik zoaz, kontuz, Zer pasaz nahi gaur kirol notiziekin? Ze kolpe mota hartu dezue? Ze kolpe mota hartu dezue gaur kirol notizikin naizen ulite daritu, eta... Ez que, a ver, esango dizu ze pasatu dan. Ato santzen eaten peiokin hitz egiteko. Beti aurretik joan nahi dugula. Atzo peiokin hitz egin nun, atzo bakizue, zigula kasoik egin, kreston txinea zera mala gainean, ezakize... Eta nik uste izan dela, beak sartu du, hor gidoian sartu du, hola, no esaten da, revenge moduan, Bai? eta holako zerbait izango zen, ez dakit. Egia esan nahi hola iritsi zait fax bidez, bakizue peiok denak faxez bidaltzen dula, eta... Ez que gero esaten du, ez dizkiotela gauzak faxa ez bidaltzen. Faxa ez da existitzen gaur egun. Oso zaila da norbaitek faxa bat bidaltzeko aukera ematea. Orduan, nabilor, pixkat. Nik segunda, Whatsappen erosi behar izan nun, peiokin lan daiteko, ze bestela etzeon moduik. Ze WhatsAppik ez daka, telefonoa ere daka, Alcatel bat, 2003koa, eta horrela ezin leikela, hombre. Horrela ezin daitekela, garbi dago. Bueno, esan dakoa, ostirala dugu eta atzo entzule jarri zizkiguten hainbat etxeko lan. Eta hoien artean bat, urtziurkizu jarri zigun, nahiko galdera komplexua. Gaur ere badabil hori. Gaur gogorarazi digu. Bai. Eta ze arraten nola? Hori, eske... Nik inditut etxeko lanak, hemen prestatuta ditut. Eta ez da broma. Oso ondo. Lagunduko didazu orduan. Bueno, galdera urtzi urkizuk egin zigun galdera izan zen. Joe Rogan fitxatu du Spotifyk. 90 milioi euro ordainduko dizkiote. Zuek nolako bigarren kafea egingo zenukete 90 milioirekin? Azteko iruditzen zait importantea 90 milioi euro zenbat diren argitzea. Ze nik behintzat ez ditut irudikatzen. Ez talkarrekin ikusi behin ere, ez da? Ez. Bat ere. Ez ditut ikusiko ere. 90 euro bai ikusi ditut elkarrekin. 90 milioi euro. Milioi. Goizan esan dute 90 mila eta ja deskonekt. 90 milioi euro. Milioi. Bai, 90 milioi euro. Osa, bota, Arrate, bai, gauza eskorako, hala. Bai, alderaketa bat egin dezakegu adibidez, ospitale baten, ospitale batekin. Eibarko ospitalea adibidez, berria da, eta behar izan zituen Eusko Jaurlaritzak 31 milioi euro.
Alegia, gaur daukagun aurrekontua litzateke hirukoiztua, 3 ospitale egiteko modukoa, bai? Eta hori guztia, 90 milioi euro hoiek baimen batzuengatik bakarrik. Spotifyn, Joe Rogan podcaster edo orain argituko dugun orden, ja, podcaster ezagun honen baimenengatik bakarrik. 90 milioi euro. Bai, azaldu zen den Paul Rogan hau, hori da. nik adibidez zenun ezagutzen. Joe Osea, Rogan. jo, barkatu. Bai, bueno, podcast gintzan erreferente bat da, estatu batuetakoa da bera, eta, bueno, umoregilea, gero ere arte martzialak eta horrelakoetan ibiltzen da, baina, bueno, umoregilea eta erreferente podcast gintzan, podcasten errege edo, askok ere futboleko Messi bezala ezagutu dute, ez, edo alderatu dute. Eta, bueno, berak dauka, bere saioa deitzen dela The Joe Rogan Experience, eta antza hori da estatu batuetako podcast deskargatuena. Eta dira, besterik gabe, elkarrizketa batzuk. Ez, elkarrizketa luze eta zabal batzuk, pixkat ring baten itxura dauka, izan daiteke. Bueno, ez dakitala iluna, izan baliteke, bai. Baina, bueno, elkarrizketa batzuk direla, ez dela, bera da ezaguna, ez? Eta Spotifyk, nahi du mundu mailan erreferente izan audiogintzan, eta aspaldi, egin zuen apustu podcasten alde, eta, oraindikan gehiago, ez, nahi du erreferente izan, bakarra izan, esklusibidade hori lortu, ez, ikusten ari da podcastek geroz eta indar handiagoa dutela. Orduan, akordio hau zein izan da, esklusibidade bat. Orain arte, The Joe Rogan Experience saio hau, YouTubeen eta beste hainbat plataformetan zabaltzen bazen, hemendik aurrera Spotify bakarrik entzun ahal izango da. Ulertu da? Bai. Oso ondo. Baina... Oso ondo. Azte bakarrizketa. Baina ondo. Azalpen nahi karagarria, baina oraindik ere nahiko Ez diogu erantzun. kopuruena, ez? Kopuruena... Hori da, ez diogu erantzun. Izugarria. Eta orain, zuke txarri zerbait gehituko zenuke edo zer prestatu duzu? Nik egin zerrenda bat, zeingo nuken saio hontan 90 milioi euroko aurrekontuekiko bagenu. Bikain, guazen bigarren pausua ematera orduan. Hau guztia ez, kontestua edo testu ingurua emanda, orain, erantzun diezaiogun urtzi-urkizuren galderari. Zer egingo genuken edo nolako bigarren kafea egingo genuken 90 milioi eurorekin. Egingo nuken lehenengo gauza, izango litzake zure etxeraino fibra optikoa bota, baina tonaka, pum! Hola kable potolo batekin, Hoi lehenengo gauza, nik uste 90 milioi, bai ez, 90 milioiekin nik uste iritsiko litzakela. Hoi lehenengo gauza. Bigarren gauza, behingoagatik egingo nuke saioa danak batea eta baldintzetan, eta ez bakoitza beretxean, eta guai. Gero, hirugarrena, egunero danak Javi Riberoren jatetxea, bazkaltzea eta faltzea. Bazkaltzea seguro. Gero, ingo nituzke. Sardinak jatea ez, Sardinak tokatzen danean, jango ditugu sardinak. Bai, ados. Eta gero, kontzertuak eliake akustikoak izango. Izango liake, estenatoki batekin, pearekin, argiekin, errealizazio kamerekin, eta... Enpresa bat, altabozak eta fokoak etola zuzenekotarako txak jartzen ditun, Bai ez? Molatzizu? Molatzen du pilo bat, ez bai hori. Hori, akustikoak bakarrik tokatzen danean. Bueno, akustikoak ere bai. Hori, sardina bezala tokatzen danean bakarrik. Eta azkeneko gauza, eman diazu ingo nuke behar den tokian, edo beharren arabera, ingo nuke, seguraski soberan, 90 milioi euroietatik soberak egongo liake, orduan, ingo nuke, ospitale bat behar den tokian. Ez da, otzatxarra, Ari nahi zemen erakusten... Hau batez onartuko ditugu. Bai. Edward Snowdeni egin dion elkarrizketa Joe Roganek, bai. Eta hori ez omen da entzunena, Baina, bueno... In case the government leaned harder and harder. Bai, guazen entzutea zatitxo bat. Where that's going. The government is still pursuing that case quite strongly.
They're more focused on the financial censorship. Gazat esango izuet, tipo oso ona izango da, eta hor dago, Snowden entrevistatzen, baina Baina ez da tolosakoa. diru pila ez zule gastatu ere, Ez dut hor pare bat mikro, argia batxukun xamar, baina, bueno. Baina hor da, Hor margin ondia dago, Baina Snowden ez da platoan, Egia da, baina beste plana ikusten denaen, Edo hori uste dugu behintzat. Egia da, noski. Baina beste plana ikusten denean, ikusten da, beste personaje aberats hau, ze gizon diro dauke Joe Roganek. Joe Roganen plan... Bai, ikusiko da olakon batean, Bai, horrene, ez da git podcast bat, baina ez dutela ikarrezko dirutza gastatu. A ber, urtzi zuri irantzunez, nik arazo badaukat, eta ulertuko deidazue. Erresago litzaidake 80 eurorekin podcast bat egitea, 80 milioi eurorekin baino, zergatik. Oitu garelako gure sorkuntzaren mundu hontan, eta kulturaren mundu hontan, eta edabiden mundu hontan, beti ere oso gutxirekin moldatu beharrean, 80 milioi eurorekin, ez da egin nondik hasi ezer egiten. Takit? Hori da. Zeitu gorri. Eta asko ere banatu egingo genuke, zuk etxarri esan duzun bezala, asko soberan geratuko litzaigukelako, beraz, bueno, beste batzuk egiten ez badute, guk egingo genuke. Ez? Behar den tokian dirua jarri. Bueno, esan duzue, eta esan da geratu da, inoiz gertu daiteke, diru hori zuen eskutan izan, eta gaur esan dut hori, kontratu izatea, horri heldu behar izatea. Bueno, hemen abil, baina ez dut ikusten Roganen plan horik, eta beste gabe, Snowden ingeles entzuten, eta benziark irratian, pixkate. Galduko gara, baina, the Joe Rogan Experience horrek ikarragazko arrakasta dauka, eta arrakasta horrekin, dirutza egiten du. Askok bezala, zegingo diogu, ez? Gero baudegu. Enbidia sentitzen duzu. Bai, ez gara konformatu behar. Ez, hori da. Ez, inongo enbidiarik ez, egia esan. Hori da, azkenean da pixkat. Baina benetan esan duzunean zuntza jarriko zenula hemen, hori izan da, onena, oantxe bertan behar dut. Edo hori, edo konpainia zaldatu, ez? Igual badago fibra botata horreaino, baina... Ez. Ez dago. Bueno, entzulei esan diogu... Natura alik eta gehien errespetatu zinuke hori esan mardet. Toki batzuetara oraindik ez dela iritsi zuntzaren kablea, eta beraz, oantxe bertan mobieko datuekin ari naizela. Horrela ari naiz ni, bigarren kafea bat egiten urkizu. Favorez, Laizzer konponduko dugu baina, zuntza oraindik zuretxera, ez da iritsi, urtzik dio, grabatuak geldituko dago Spotifyren kontratua iristen denerako. Bai, inoiz lotia tokate bat kristo milioi puxka, milioi pila barkatu, hori ere antzeko izango da, ez? Diru hori barati nahiko duzu. Etxarri dago, flipatuta, ez egin izen duten, Ez que, Asensio, entzuten zaitut oso gaizki. Hoain neri tokatzen zait, eta nik fibra daukat. Zuntza daukat. Gauzat esango dizuet, ez da zuntza ondo iritsi arraze denek zera, zure etxera, ez da fibra ondo iritsiko den entzuten ari garen Altai Errepublikako eta Mongolia inguruko musika horietako lekuetara, eta zarandari uste dut, zuntza iristen ez dela Angel Cuerdoren etxera. Zer gaur ere, telefonoz daukagu. Angel Cuerdo, León. Gu ere konexio ondigiri gabe, eta guanekin aplikazio bere guztioetan moldatu baino, baina, okaso egongo di, ez da Mongoliako estepa horietara bakuten garenean, bai? Badagoenekin konformatuko gea, eta gure esperientziak eta kontuak aipatzeko balin baduzkagu, eta konpartitzeko fenomeno. Angel Cuerdo dagoeneko gurean dugu, Mongoliako doinuetara urbildu gara, gaizki entzuten zaio Asensio hori, streamingen... Vale, oza, ez da nire arazoa. Vale, ordu nire zateako. Hori da. Tolosa da orain. Akaso zue gariziate boikotzen hau, ez dakit. Nagore López teia etxe ez egin dungoa dan, baina beak ondo itzen gaitugu eta zu ez. Nik zuek ondo itzen zaituzet.
guk zu ez. lantzuten zaitu. Bueno, gauzat esango Angel, zuk ondo entzuten gaituzu. Nik zuek entzute zaioz oso ondo. Bai. Ados. Beraz, aurrera egingo du, eta norbaitek streamingarekin alako arazoak balin baditu, irrati uin arruntetan primeran entzuten zaigu, beraz, bertara jo, edo naiz irratiaren webgunera joan, eta bertan ere internetez entzun gaitzakezue, eta nere arazorik gabe entzungo gaituzue. Ez dakigu zer gertatzen zaion gaur streamingari, baina tira, konponduko dugu, albalin bada. Bien bitartean, hori da, bien bitartean, Angel, zurekin zuntz optikorik gabe eta horrelako konturik gabe, bagoaz Mongoliara. Bai, Mongoliara, eta Mongolia, da gure nolabaiteko goxokia, ez da, ezken helburua dalako, beste bidaiatzeko modu batez hitz egitea. Aurreko batean, epatu genuen, niretzako pirauaz bidaiatzea, oso aukera politia zala, desberdina, bai, eta beste ikuspuntu oso desberdin bat eskaintzen zuena, eta oraingo honetan, itzengo dugu, nola bidaiatu, zaldiz. Zaldiz, piragua eta zaldia, baina horretarako, zaldiz ibiltzen jakin beharko da, o nola dago? Bueno, gauza guztia bezala, ez da, pirauako nere ipatzen genuen, ez dala derrigorrezkoa, sekulako piragua maila ukitza, ezkenen egin barrezuna da, egokitu zure zaldiaren edo pirauaren ezagutza maila egin barrezun horren arabera, ez da? Eta noski, baldin bazan pirauaren kasuan, ibai motaren arabera, orain gontan izango da, zaldi eren arabera, ez da, badaude, zaldi, sutsuak, ez da, sekulako sasoia dutenak, eta nolabait, ez da, baserako kontaktu hori zailagoa gertatzen dana, eta badaude, beste zaldi batzu, mantxoak direnak, eta mandoa bezala, txirrikitxarrak hortxe joango dana, inungo arazorik gabe. Bai, orduan, nolabait egin beharko litzatekena da, egokitu, bai? Eta hortarako, Mongoliaren kasua, da hortarako, paradisua esango genukena daudelako, mota guztietako zaldiak, eta dalako oso zeharkaldi xamurra esango genukena, ez da? Ezkenen, hortxe daukazu, estepa guztia, hasi, esate baterako, Ulan Batorren hiriburuan bertan, aukeratu, iparrorratzen nahi dezun norantza, eta hortxe, norbera galtzeko aukera guztiekin. Angel, hau zuretzat bidaia hau amets bat zen, ez da? Bai, ibilita gero, txarkaldi mota oso desberdinetan, pirauan, oinez, bizikletan eta bar, esan nahi zu, guzti hauek eramaten gaituzten nolabait, ibilkera mota hauek jenderekiko harreman desberdin batera, ez da, toki desberdinetara esate baterako. Eta, eta zergatik ez aldiz, ez da, garai bateko, ibilaldi hoietara bueltatzea. Eta aukeratu nituen bi gune netzako oso bereziak, ez da? Lehenengo izan zen, proba moduan, Jordania zerkatzea zaldiz. Hor Lorenz Arabiakoren pausoa jarraituz, baita izan zen, sekulako esperientzia, egin nituen hankasartze pila bat, bai, hori bai, asko ikasi nun, eta izan zen nolabaiteko, ez dena, prueba de fuego esango genuke, ez da? Eta urrengo zeharkaldi, netzako, nagusi izan zen, Mongolia zaldiz zeharkatzekoa. Bai, eta, pixata ipatuko ditugu, animatzen dena edo norrentzat, nolabait zer egin beharko luke zadik, nire ez naiz, taldi esperto bat, eta orduan, jarraitu nituen, nire emantzizkiaten, gomendio batzuk, eta nik jarraitu nituen fin. Orduan, iritsi nintzen Ulan Batorrera, iritsi nintzen trenez, bai, orduan beste egun baten itzengo dugu, trenez nire nola bidaiatu, bai, baina, hori beste batera putzeko. Eta, Ulan Batorrera iritsitan, esan ziaten, atera Ulan Batorretikan, oso gertutikan, jun edozein erresketara, eta ikusiko duzu, bertan, protagonizatala zaldia, oraindik ere, Gengis Khanen garaitatikan, jendearentzako, zaldia da, bentan, beraien naturarekiko, ingunarekiko, lotura bat. Orduan, edozein erreskatan daude, 100 zaldi, eta nik ala segin nuen, junitzen, betako familia baten gara, eta zen iso barkatu, nik nire zaldi bat erosi. Eta, beraien etorretan zoragarria, ez da, hemen txedator, tipo berezi hau, eta esaten digu zaldi bat erosi nahi digula, orduan nik esan, nolako zaldia nahi zu, hemen dagoagut denetikan, nik esan nien, nahi esan didate, nik behar duan da zaldia dela, azteko behorra izatea, Ez berdintasun da, lasaiago dielako, Gero, behor hortan, auki itzala urtetxo batzuk, ez da bila gaztea,
nervio gehiagorekin, ez izan dadila, patxado osoa, eta orduan ja urte batzuk euki izala, 8 urte gutxinez bai. Orduan, bi ezagaiok eukita, nire urrengo gomendio izan zen, ez hasi zaldia erosi daia martxa, gelditxuan, inguruan, beraik asko dakite zaldien inguruan, eta gelditxu bertan, eta jun ikasten. Orduan, nola esaten da, allá donde fueres haz lo que vieres, Orduan, han gelditxu nintzen, pare bat egun hiru, beraien inguru hortan, ikusten, nola lotzen zituzten zaldiak, batez ere gauean, ez dago zuaitzarik estepan, Orduan, karo, arazo handi batan, nola lotu, eta nun lotu zaldia, eta esaterako oso kuriosoa zen, egiten zituzten belar, mototxe desberdinak egiten zituzten, eta berekin zituzten nolabait lugariko anklaje bat, eta horrekiko egiten lotu zaldia. Gero beste zera oso kuriosoa, karo, gu kilometro asko egiten genitun, gunero, 50 bat gutxi gora, horren zaldia bukatzen nekatuta, behin zure zaldi zeharkaldia bukauta gero, egin dariozuna da masaje antzeko bat hankatan, eta masaje hori izan txixerreka botatzea. Orduan, zaldiaren hankaren inguruan, da, txixa egitea. Eta hori ere, pixkat fijatzen bali magea, hemen ere, oso ezaguna da, ez da, eskuak eta zarpaildua dauzkazunean, oso ona dela, urea daukelako, gure txixak, eskuetan txixa egitea. Agian jende askorentzako ez da oso gustoko kontu izango, baina eskuentzako oso ona da. Arrateren aurpegia ikusi bartzen nuen, Angel. Ezin dut disimulatu. Angel, nik zalantza daukat, pixarraka batek lau hanketara pixa egiteko ematen aldu? Edo dosipikatu egin behar da? Egin behar dosipikatu. Eta batez ere, atzeko, hankatan egiten genuen pixa, agian, behaiek jasotzen dutelako nolabait zama gehiago. Gero, orduan, hori kontan hartuta, abiatu nizten, pare bat edo egun beraiekin pasan nituen, beraik die bentat abegikorrak, hau da, oso barnelauta daukate, jen jizkanen garritatikan nomadak direla, eta badatorren pertsona horrei ongitorre egin bertzaiola, ezer galdetu gabe. Orduan oso kurioso izaten zen, ez da, bentan, badalako oso plan gomendagarria, nik iristen nintzen gerre batetara, eta gerre nola ikusten diek, gerra dien, bereien jurtak edo, jurta da Rusiar nesamoldea, eta oso urrutitik ikusi egiten di berein kolore txuri horrekin. Orduan, nire norantza izaten zen, hor gutxi gora beran urrunean ikusten den hori, gutxi gora 10 kilometroko begirada iristen zen. Puntu txuri hartara jungo nahiz, eta bertara irizterako orduan, neukibarzan kontu handia, karo, bereiek normalean egunean zer ibiltzen dira bereien zaldiak eta zaintzen, orduan gerrak egoten dira, bakarrik zaldiak eta inguruan zaintzeko txakurrak. Orduan egin behar da, gehiegi gerturatu gabe, egin behar da abisua eman. Bertako jabeak eta iritsi daitezte, bertan, txakoak izaten dako nahiko arriskutsuak, Orduan, han gehiegi gerturatu gabe etxoin, eta iritsiko dira, Zakoak emango dute abisua, eta behin etxeko jabeak iristen direnean, izaten da marabila, ezta? Beraien protokoloren arabera, hartzen dute beraiek zaldia, eta beraiek hartzatuko dira zaldi hori jaten eta ura ematez. Eta nola, bidaiari hori, kasontan ni, suposatzen nekatua eta goxeak egongo dela, emango diote jaten eta edaten. Eta lotoki eskainiko diote. Eta hori da beraientzako benetan, espiritu bat oso barderatu dauketela. Orduan, bidaiatza zaldiz, esateatrako Mongolian, da benetan bertako kultura oso gertutik ezautzeko aukera. Orduan, horrexeatiken, ni proposatu nahi nuen, esate baterako, bada, Mongolia, zaldizko idaien artean, altxor preziatuena, baino inguruan ere, zaldiz zerkali pila bat egin daitezkela, eta bentan gustagarriak. Angel, zuk hau dena esan duzu, momentuan pentsatzen zenuela, momentuan antolatzen zenuela, aurretik nolabaiteko antolaketa bat edo ideia bat egin zenuen, lanketa bat? Azkenen, edo zer gauza bezala, korri egiten ahun behar duena, korri egin behar du aurretikan. Zaldi zerkaldi bat egin behar duena, gomendagarria da, hemen ere, zaldian ibiltzea, bat ez ipurdia, egiten juteko, ez da? Baina, hori... Gero, txirrindarekin ere asko ibiltzen etzarenean, berehala egiten dizu mina, ez? Pentsatzen dut, ezur batek, are gehiago. Pentsatu, beste aukera bada, poliki-poliki aztea baita ere, hasi ordez, egunero 8 edo 10 ordu zaldian ibiltzen, hasi 2 ordukin bakarrik,
bai? Orduan, dena da, bakoitzaren perspektiban arabera, bueno, nik asko ibiltza junitzen, eta, bueno, nire gutxura berako bataz bezeketzatzen, 10 bat ordu pasatza zaldiaren gainean, bai? Eta bueno, 50 bat kilometro egitea, pausoan lasai. Karo, askoz gehiago ere ezin da, eta ezkeren, karo, zuk, bueno, zaldiaren gainean zoazen, jan dezakezu, bai? Baina, karo, zaldiek ere jan beharra dauka, bai? Orduan, mongolek eskintzen duna da, hortarako aukera, bueno, bentan ederra, bueno, estepa guztia dalako, bueno, belardia handi bat bezala, bai? Orduan, zu behin iritsitarenean, gaua, pasako dezun tokira, bertan jartzen duzu, familia horren inguruan, zure kanpin den da, bai? Beraiek eramango dute, esan deten bezala, zaldia jatera, eta gaueko, bere otordu guzti horrekin, nahikoa izango du, bai? Berrire urrengo gunerako sasoia ukitzeko, bai? Orduan, ez daukazu eramangarrik zaldiarentzako janaria, bai? Nun, karo, hori, basatratarako, bueno, nik oso oroimenan nun, ez da, hor txikusen ditugun, westerreko pelikulak, ez da? Nun juten diran, zaldiarekin beti ziztu bizian, eta, karo, normalen, zaldi zarkaldi baten ez da, juten galopean, bai? Juten ez da, pauso, lasai. Orduan da benetan, bidai refleksiboa, bertako paisaia lasai ikusteko, bai? Natura benetan disfrutatzeko, zure barne pentsamentuetan hortxe murgiltzeko, orduan, bueno, maten du egunak, askotarako, bai? Angela, ipatu dituzu estepa, belardi handiak, nola imaginatu behar ditugu Mongoliako paisaiak? Bueno, hoxe da, Mongolia deitzen diote zeru urdinaren lurraldea, bai? Eta udara alaxe da, bai? Mongolia sekulako kontraste temperatura aldetikan, euki dezakezu -30 gradu, bai? Neguan, benetako hotza, bai? Eta orde euki dezakezu +40 edo +40 baino gehiago udaran, bai? Are gehiago jute malimasa poliki nik egin nuen bezala gobiko basamortura gerturatzen, bai? Dala, munduan dagoen basamorturik gorrenetako bat, bai? Gobiko basamortua justo hortxe, Txina eta Mongolian arteko muga eginez, bai? Orduan, zein izan zen, eta, bueno, horretik nik bota egingo bet, akatsa hundi bat egin nuelako, nire arazoa, bueno, nire idea zen, banik egingo bet, bai? Garai bateko, ez dakit, denok ezaguna deu, ez da, Indiana Jones, Indiana Jones dago oinarrituta bentako pertsonai batean, bai? Eta pertsonai horren, topaketa haundienetako bat izan zen, gobiko basamortuan aurkitzu zituen, dinosaurien arrautzak, bai? Eta Steven Spielbergek, sekulako etekina egin aterazion pertsonai honei, bat, Indiana Jonesen, irudia egiteko, eta bi, denok ezaguna deun, ez da Jurassic Park pelikula ere egiteko, bai? Orduan, lehenengo dinosaurio arrautzak aurkitu zituzten, dalantzadak izeneko toki ingurune batean, justo hortxe, gobiko basamortuaren erdian. Orduan, nik esan nuen, nik ere hori egin nahi dut, nik ere joan nahi dut bertaraino. Eta, karo, ze gertatzen da, nire zaldiarekin, nindoan poliki egoalderako bidan, gobiko basamortuko bide hortan, eta, karo, noski, gero ez da gehiago gerturatu basamortura, belar gutxiago zegoen, hau da, jateko gutxiago zaldiarentzako, eta azkenerako zaldiak ezin zuen gehiago, ja, gozea, uru falta, eta, bueno, iritsi nintzen ja momentu batetara, zaldia jazteon lerre eginda, orduan, bueno, bidai mota hau egin nahi duenan entzako, ez dadila, nire hankasartze berdinean erori, eta, bueno, momentu hortan zera baki nuen, eta agian beste baten eko kontatuko dugu, iritsi nintzen ger batetara, ikusi nuen zaldiak ezin zuela gehiago, eta bertako famili batei aldatu nion zaldia gamelu baten gatikan, eta jarraitu nuen gameluz gobiko basamortuan, baina, bueno, gameluzko bidaiak beste baterak utziko ditugu, Bai, ez da, horre, hau esan behar dugu dokumental batean jaso zenuela bidaia hau. Bertan txertatzen ditut nolabait 3 bidai mota hauek, ez da? Bat, iristearena Ulan Batorreraino transmongolianoan, hasi Moskutikan eta Ulan Batorreraino trenez joatea, bidai zoragarria, bi, zaldi zeharkaldia Ulan Batorretikan gobiko basamorturaino, eta 3, izan zena, amaiera, hartu gamelu bat, eta barneratzean dalantzak jara berezi hortaraino, dinosaurioen arrautzak eta dinosaurioen zurdurak aurkitu zituzten toki ontaraino gameluz gerturatzarena. Ze polita. Zaldizko Mongolia izeneko dokumentala EITB nahieran ikus dezakeguna, ezta?
bai? Hortxe dago, klikatu, eta, dokumental osoa bertan ikusgarri, eta, nire gomendioa, batez ere, horrelako bidei bat egin duenarentzako, ikustea, zenbait gauza ikasteko, eta nik egindako akatsetan ez erortzeko. Hori da, akatsak zein esango zenituzke horrela eskarra izan zirela zureak? Bat, askar, pelikuletan ikusten genuen bezala, bai, ez konturatzen zaldia jan egiten dula. Bai? Eta orduan, karo, guk, gure farduetan eramaten dugu, norberarentzako janari nahikoa, baino ez zaldiarentzako, ez da? Orduan, karo, egun batean 50 kilometro egitea zaldiarentzako ez da ezer. Bai? Gauean nahiko denbora badauka jan eta atxeden hartzeko. Baina hori, behin da berriro errepikatzen danean, poliki, edozein kirolari pasako eltzeoken bezala, zaldi ere, kirolari bada. Bai? Guten nekatzen. Bigarren arazoa zein da, Mongolia zaldiak, nola, estepan bizi diren, bertako lurra da oso biguña, bada belartzio esan dugun bezala. Bertan ez dago agirik, orduan ez dituzte perratzen, zaldiak. Jun nitzen einean, basamortu aldera, basamortuan geroz argi gehiago dago, eta belar gutxiago da, jateko gutxiago, eta zoru gorragoa. Eta zaldiak, ez jana, ez ura, eta gaina, lur gorra bere atzapar, zapatari gabeko, zaldi horrentzako, ez da? Eta orduan, izan zen, erabaki oso desegokia, zaldi batekin ezintzea sartu, gobiko basamortuan. Harreman handiagoa behar zenuen beraz zaldiekin, baina orain gaurkoz jarraitu duzu harreman hori zaldiekin eta? Nahi zaldia eta zaldiarekiko, harreman hori asko gustatzen zait, ez da? Eta ez dago Mongoliara jun berrik hemen ere sekulako planak egin daitezke zaldiz, eta niretzako adibidez, bentan bidei polita, da, gure mendietan galtzeko zaldiz, ez da, Aralarren, zalditoki desberdina daude, gure Euskal Herri honetan, eta bakoitzak eskaintzen du, zaldi, zarkaldi, polit bat, ez da, izan etxena, kostaldetik Santiagoko bidea jarraituz, neguan ondartzetan bertan ere zaldian ibiltzekoa, baina agian niretzako toki bentan magikoa, bizkaitarrentzako eta da, ezagutzen du arboleda, ezagutzen ditugu bertako babarron goxoak arboledakoak, eta, igandeetan eta eskaintzen duen, ez da, giro politxori, baino bertan zaldiz zarkaldi bat egitea garei bateko mehatz horietan, da benetan Bizkaiko historioan atzera egitea. Hor batuko ditugu mehatz abandonatuak, estalita dauden, guain momentu enten, garei bateko mehategi horiek, urak estalita daude, eta sortena paisai bentan ederran. Angel, gu Bizkaia aldera goaz orain, gogoratuko diogu entzuleari zure tartean, zuk egindako bidaia bat ekarriko diguzula, baina horrez gain, Euskal Herrian, zure antzeko bidaia hori egiteko proposamena egingo diegula zu etortzen zaren bakoitzean behintzat, eta gaur, alternatiba proposatuko dizuenagun alternatiba, Bizkaian egitekoa da, hain zuzen Sopuertan, eta gero horrekin zozketa bat egingo dugu gainera, bi lagunentzako paseotxo bat, beraz, goazen lehenengo Bizkaiara. Ana Loidi dugu bertan zain? Ana, arratsaldeon? Arratsaldeon, bai. Mendian zaldizeko kidea zara, eta okerrez bana gaude zure ametsa ere bada Mongolia zaldiz zeharkatzea, ez da? Bai, horrela da, noiz daukadan denbora, eta ala joan daiteken. Bueno, konta iguzu, zuek Sopuertan duzue egoitza, mendian zaldizen egoitza, eta enkarterrietan zehar antolatzen dituzue ibilbideak. Gu Sopuertan gauz, eta hemen baditugu leku pillo oso politak ibiltzeko zaldiekin, eta bi egunetako, 3 egunetako, edo horrelako horik ere antolatzen dugu zaldi bilbideak egiteko. Mehatxetatik aritzen gara. Eta dakitenentzat, ez dakitenentzat, maila guztietarako? Maila guztietarako badaukagu posibilitatea. Ez dakitenentzat, ordu bat, 2 ordu, gehiago ez dugu aholkatzen azkenean
ez bauz akostumbrauta gogorra egiten da. Eta gero badaukagu, jakin badakite, 2 egun, 3 egun, dena delakoa. Oso, ondo. Bueno, Ana, ondo iruditzen bazaizu, Enkarterri eskualdearekin lotutako galdera egingo diegu entzulei, eta asmatzen dutenen artean, erantzun zuzena ematen dutenen artean, zozkatuko dugu, zuk eskainiko diguzun paseotxo hori, ezta? 2 pertsonentzako paseotxo bat. Vale. Bai. Bueno, entzulek 688 telefonora bidali beharko duten galderaren erantzuna. Galderaren erantzuna? Erantzunaren galdera? Galderari erantzun beharko diote, eta hauxe da galdera. Zenbat, zein udalerrik osatzen dute Enkarterri eskualdea? Zein edo zenbat? Zenak esan barrituzte? Ez, bai, mezu baten bidez, ez da inbesterako. Zenbat, Asensio? Zuketzen Ez eman piztaik. Zein udalerrik osatzen dute Enkarterri eskualdea? Hori da, galdera, Zaldia, mendian, zaldiz. Elkartearen eskutik bilagunentzako paseotxo bat irabazi alizateko. Bueno, eta Enkarterrietan ez ditugu Mongoliako paisaiak topatuko, Ana, baina gure inguruan baditugu paisaia aski ederrak, ez? Bai, badaukagu hemen bertan, Kolitza, mendia, Ordunte mendikatea, Salama, gero bestaldera, hori. Angele komentatu duen Arboleda badaukagu ere hemen bertan, oso hurbil, mendipillo ditugu hemen gure alboan, oso ezagunak eta oso politak. Oso ondo. Eta gero esan behar dugu ere bai zuek ibilaldi ez gain, klaseak ere ematen dituzuela, gero irteera bereziak ere bai. Bai, pixka denetari daukagu, ikasteko klaseak baditugu, hasieratik, eta gero gu gauz pixka bat enfokaturik western mundura, eta egiten dugu reining deitzen den espezialitatea edo. Eta gero hortik aparte, mendiko irteerak, hori egun batekoak, jatera, pintxopotea hartzen zaldiarekin. Pintxopotea hartzen zaldiarekin? Bai, goaz tabernara zaldiekin, zer hartu, eta gero bueltan zaldiekin. Bai, western estiloan hori da. Zaldiak zer izan dira, zure pasioa beti danik? Bai, txikitatik gustatzen zaizkit, bai. Oso ondo. Bueno, entzulei bota diegu galdera, utziko diegu tartetxo bat erantzuteko, eta gero zuzen erantzuten dutenen artean egingo dugu zozketa, eta esango diegu mendian zaldiz elkartearekin harremanetan jarriko zaituztegu, eta bueno, paseo txori egin alizango dute. Ogoratuko diegu telefonoa, arrate. Hori ere egin behar dugu, beste entzulea hor egon daiteke. 688 zazpibi, 5 4 4 telefonoan, WhatsAppa jasoko ditugu, baita estinu bitartezko txatean ere zuen erantzuna eman dezakezue, galdera, zeintzuk dira, banan, arrate exigente jarri da, Enkarterriek osatzen dituzten 15 udalerriak. Hori da galdera, ezta? Esan duzu, pista eman duzu, 15 direla, bai, hori da, 15 dira, ezta, Ana? Bai, 15, uste dut, Uste duzu. Bai, 15 dira. Eta zein dira 15 udalerri horiek, Enkarterri eskualdea osatzen duten 15 herri horiek. Beraz hori galdera eta zuzen erantzuten dutenen artean, mendian zaldiz elkartekoen eskutik, 2 lagunentzako paseotxo bat. Ana Loidi, jarriko dira zurekin harremanetan bigarren kafeako entzuleak. Mila esker eta jarraitu, zaldiez gozatzen. Eta, bueno, zaldiak ere bai herrira ekartzen eta guregana hurbiltzen. Vale, eskerrik asko zuei. Agur. Eskerrik asko bezarkada bat, agur. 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 Aio.
argiun onen azpian ikusezin bihurtu naiz zuretzat hezur mamiazal egin zidan ta itzali egin nuen noiz bai zigortzet damurik ez dut axan dudan aldi bakoitzeko gezur berri bat landatzen du zoruan Eneritz Zuriaken zaldi zuria, zaldi zuria, okorroko botoiari eman diot, entzuten ari gina zaldi giroan aritu garelako, hain zuzen ere Mongoliako lurraldeetan barrena. Hala ere, Angel Kuerdorain gurekin dugu. Angel, zuke herrialdez herrialdeen beste bidaietan eta dokumentalak osatzen lan horietan ere, zenbat lan egin duzun, txoko bateko eta besteko musikak pilatu eta musika hoiekin zure ikusentzunezkoak doitzeko eta osatzeko, ezta? Bai, azkenen, herrialde bakoitza dauke bere kultura, bere musika, bai, musika, da kulturaren, nolabait oinarrietako bat, eta Mongoliaka oso berezia, bai, eta, dokumental batean, ez da, zer gauza hobea, bertan txertatzeko, bertako musikarekin girotzea baino, bai, eta esan dezuna, reportaiarekin, oso gauza kuriosoa, eta barregarria zan, ez da, nola moldatu behar izaten nuen edozein irudi grabatzeko, ez da? Azkenen, mongoliar batek ere paga egin zuen ikusi ninduenean, toma bakoitza grabatzeko egiten nuen, zalditik jeitsi, kamera prestatu tripodiarekin. Pirauarekin bezala, ez? Pirauarekin bezala, zaldi buelta egin. Bai, eta berriro bueltatu, kontu zibilita, zaldiak ez botatzerena kamera, bai? Neko intxantea. Angel, gauzat esango dizut, atentzia eman digu, joan den astean, Josu Iztuetarekin, esango nuke joan den astean izan zela, Laponi inguruan ibili ginean, han ere musika bila, irratien ere kolorea mateko, gaur egun hauetan Mongoliako musiken inguruan, eta konturatu gara, edo konturatu nintzen, eta komentatu nolan taldean, badagoela zerbait, oso jatorri ezberdinetako musika folklorikoan eta tradizionalean nahiko amankomuna, eta da eskala pentatonikoa. Akaso musikari estenarentzat kontzeptu arrarosiagoa da. Hori da, azaldu pixka bat. Hori da, eskala pentatonikoa ulertzeko, izenak berak laguntzen digu zertxo bait. 5 notak osatzen duten eskala bat da. Eskalak noten eskaileratxo horrek ematen du aukera nota batetik, bere nota horren nota agudoraino. Alegia, oktaba deitzen den hortaraino. Eta hortartean, gure musika tonalean eta 12 nota izaten ditugu. Eskala honek dozka 5. Eta dira 5 nota, nahiz eta musika tradizionalean oso txertatuta egon, gure musika modernoen ere oso presente daudenak, ez? Musikaz gutxi jakinda ere, etxean piano bat daukenarentzako edo iniz piano bat aurrean izan duenarentzako, 5 nota beltz hoiek osatzen dute eskala pentatonikoa. Pentatoniko bat, egia da, eskala pentatoniko 5 notako eskala asko daudela, baina ez gara bakoitzaren zehaztasunetan sartuko. Idea bat egiteko, 5 nota horiek hauexek lirateke.
Eta 5 nota hoiekin osatzen dira kantu asko gure imaginarioan. Amazing Grace abestia adibidez horrekin eginako da, baino ez dakit esaterako Susanaren lehenengo zati hori, toreritoto, tarotito, torerititerore, hori dena 5 nota hoiekin osatutakoa daukagu. Badaude adibide pilo bat, eta orokorrean esango nuke musika ez dakien norbaiti 5 nota horiek eman, eta ausaz hasiko balitz, emaitza ere badela zerbait. Oso erresa da horrekin 5 nota egin jokuan zerbait egitea. Gitarristek ere etxarri pentatonikoa jorratzen dezu ez, zuen ikasketen prozesu batean, eta improvisazioa eta askotan sota kaballo horrei horra jotzen duzue. Bai, ez dakigunak, ez ganak bat ere virtuosoak, eta ez diogunak denbora askoik dedikatu Frank Zappa, bai entzutari, baino ez ikasteari, horra jotzen dugu, bai. Pentsa, beste albideak ekarriko dizuet, musika tradizionalekin lotura egitearren, baten batean hemen brometan ikusi egurrezko flauta badaukadala, hau lagun batek ekarri zidan Julen Apesetxea musikoterapeutak eta bateria joleak eta Kanadako indigena, edo Amerikako, Kanada gero bere lurraldean jarri zuen, baina Amerikako indigenen flauta bada. 5 zulo ditu, eta honek ere eskala pentatoniko bat osatzen du. Baina, pentatonikoa zertxo bait aldatuta dago, aipatu ditudan 5 hoietatik. Eta idea bat egiteko, honek ere, eramaten gaitu akaso sonido exotiko hauetara. Pixka joko dute, bakarrik 5 notak entzuteko. Bai, mesedez, bai, mesedez. Ez da egiten zuten den. Oh! Ze polita! Bueno, eta horrela jarra daiteke ordutan, ez? Soinu guzti hauek eramaten gaituzte, flauta honetan akaso Amerikara, izan kaso honetan iparraldean edota altiplano handinuko baina beste instrumentu batzuekin jota ere, sentsazioa izan daiteke, ez dakit, musika japoniarretik edo gertuago dagoena. Badirudi eskala hori oso presente egon dela Asiako musika horietan, Mongoliako musika ikargarri eragin duela, eta hor badago zerbait. Baina, kontua da, nola ulertu, ez? Munduko txoko hain ezberdinetan, exotikoen egiten zaizkigun txoko haietatik, Europa bertako folklorera, hain edatuta egotea, 5 notekin eta oso antzeko, edo kasu askotan berdin-berdinak diren, eskalekin, edatu izana, ez? Musika hori sortu izana, eta hor, azalpen ezberdinak egon daitezke, baina ni naiz animatzen horiek azaltzera, horregatik laguntza eskatu dut, hor, antropologiatik, etnomusikologiatik. Tu ere gai izango zinateke. Ez pentsa. Baina, laguntza eskatzea gauza edarra da, eta horrelako jende ezagutzea ere, Barun Arrazola rekin aritu naiz gaur goizean, eta, azaldu digu, ez dagoela guztiz garbi zergatik txoko ezberdinetan, baina badirudi ez dela leku batean sortu eta leku ezberdinetara edatu den zerbait, baizik eta naturalki, ez da hit, hausaz edo, horrela sortu dela toki ezberdinetan. Behar azalduko nuke, lotuz nola esan dugun, bazter ugaritan ematen dela, horrek pista ematen digu, esateko ez dela kultura batetik bestera transmititu dan gauza bat. Ez du ematen oso likekena Txinan asmatutako gauza bat denik, eta gero Txinatik ez dakit nora Indiara pasau zala, eta Indiatik Iranera, eta Iranetik ez dakit olako kate bat. Egia da, kulturek elkarri eragiten diotela, eta olako gauza batzuk transmititu egiten direla. Ez argi dago adibidez, kolonialismoaren arira eta Europako eskala heptatoniko, ez dakite, eskala maiorra, minorra, horiek asko zabaldu dira munduan ziarrez, eta hori dokumentatua dago badakigu, entzutezunean ez dakite, Australia iparraldeko
musikari aborigen batzuk pop musika egiten eta zakiz eta badakizu pop musika hori nondik etorrian eta zergatik erabiltzen dituzten eskala horiek, ez edo irratian zabalkundearekin batera asko zabaldu musika horiek. Heptatonikoaren kasuan Pentatonikoa esan izun hemen? Alegia ez du ematen sorburu bakarra duenik. Zergatik, hori, esan bezala, bazter askotan dagolako, kultura guztietan edo, eta nahiko mota ezberdinetakoak daudela baita ere, orduan ez da heptatoniko bakarra, heptatoniko postnota bai, baina mota ezberdinak daude. Orduan, hori, nik uste kulturan eta ikusten danian zer asko errepikatzen dana, hipotesia izaten da, sorburu bat baino gehiago ekuituela. Batzutan, joera badago pentsatzeko, ez? Nonbait sortu denan, norbaitek sortu duela, han bertan, eta beste batzutan, norberarena den hori gero mundura edatu dela. Eta, bueno, kulturan, sorkuntzan, gauza askotan gertatzen da, askoz gauza garaikideagotan ere, zinearen historian ere, Japoniako aurreko mende hasierako lehenengo zinearen pausoak eta Ingalaterran ematen zirenak oso antzeko ezaugarriak zituzten, eta etzegoen loturarik, etzegoen komunikaziorik momentu hartan, naturalki edo gertatzen ari ziren. Baino, eskatu diot, edo estutu diot pixka bat, Barun Arrazolari, gure etnomusikologoari, eta teoria bakarrean, hasi barko bagenu bila, alegia, hau nunbait sortu da eta mundutik edatu da, eta onartu barra daukagu, estututa, baino, saiatu dela, Barun ere hori da. Erantzun bat eman duela. Hori izan miteke, asumiteko bagenu homo sapiensek hasieratik abesten dutela, eta asumiteko bagenu pentatonikoa asmatu zutela, eta garatu zutela Afrikatik irten baino lehen, orduan esan zen ezak homo sapiensak gutxi batzuk zeuden eta asmatu zuten hori, eta gero zabaldu zen munduan ziar eta aldatu zen asko. Orduan, egia da olako zezerkin, esan zen ezak zorburu bakarra, baina eukin lezake, baina olako kasu batean elitzak ezoze izango trazatu dezakeguna, ezoze historian esan dezakeguna leheno nik aipatu bezala ez txinatik japoniera eta txinatik indera eta ez olakorik ezin egin lekena da hori asumitu hasieratik gizakiokin dagontze zer dago dala. Baina askot litekenagoa da hori esatea askotan asmatu da. Txoko askotan, gauza bat askotan asmatu dana, leku ezberdin, kultura ezberdinetan eta leku ezberdinetan. Zergatik beraz, joik musika laponiarrean lehenguan entzuten genuen, danborrak berak baditu alako 5 nota desberdin instrumentu perkusibo horretan, zergatik ez da adibide jargenezake baliko musika bera, ez? Gamelan musikan hori izaten dira xilofono moduko batzukin egindako musikak, eta hor bertan ere ze sortzen da, 5 notekin musika edo zergatik hori indigena Amerikarretan era horrelakoak sortzen dira. Bueno, garbi ez dago, baina 5 nota horiekiko joerak ere badu batetik matematikotik, hori luzeago esplikatu beharko litzateke, soka bat hartu eta erditik mozten bada, soka horrek sortuko du aurrekoaren nota berdina, baina oktaba agudoagoan. Eta bi hereneko proportzioan sortzen da kinta edo dotik solerako nota, eta horrelako gauzak. Baina baliteke progatze hutsean, 5 nota hoiekin entzun erraztasunak eta sortzea akaso, logika hori eta horregatik munduko txoko ezberdinetan hori gertatu izan. Zergatik 5, hori, hipotesi ugari egon ditezke, baina, azken batean, estrategia edo irten bide simple bat, leku askotan garatu izan da, eta ondo funtzionatzen dunez, eta gure giza pertzepzioarekin bat dator, edo ondo dijoa, eta txegin egitu zego, asko garatu da, eta arrakasta eukidu, eta hori izatea kontu kulturalekin, ez da? Arrakasta duen zeo zer, asko zabaltzen da.
Hala izango da, musika tradizional hoietatik eta folklorikoetatik, amaitu du, ez? Blues musikan ere eragina izaten, jazz musikan, pop musikan ere zer esanik ez, eta, bost notekin osatutako doinuak, asko dira. Beraz, ezin jakin, baina badirudi, gizarte ezberdinek, komunitate ezberdinek, munduko txoko ezberdinetan, doinu antzekoetara jotzeko joera izan dutela historian zehar, eta ez dela batek asmatu eta mundu guztiak. Telepatia izan da. Bai, pixka bat, bai, eta hori ere polita da, ez pentsatzea munduan leku oso ezberdinetan aspaldi, non komunikazio hori etzen beste modu batutara ematen, ez? Eta musikak antzeko sortu direla, edo badituztela patroi antzeko batzuk, esan dako, batzutan fisikarekin ere lotuta daude, gizakiaren interpretazioarekin, eta garunak soinu batzuk eta harreman batzuk nola jasotzen dituen, ez? Eta notak banatuta baldin badaude, badirudi hori erresagoa dela, eta bi nota oso gertukoak, disonantziak eta sortzen dituztela, eta hor, kaso musika tradizional horietan zailago, eta badaude kontu asko, baina kontu, munduko musika tradizionaletan eta badirela horrelako loturak. Eta batean ere aipatu izan dugu, dantzari dagokionez aritu ginean, ez? Europako folklorean ere, doinuek antzekotasuna badutela, eta mundua gauza handia da, baina aldi berean txikia, eta txikitasun hori ere erakusten digu askotan, Angel Cuerdo, batetik bestera salto egin duelako maiz. Angel, oraindik hor zaude uste dugu, ezta? Angel Cuerdo, hor zaude edo agurtu zaitu ja? Aspertu da, hainbeste konturekin. Hainbeste konturekin. Fakturare alakoa iritsiko zaio. Baina begira berae bidaiek zenbaterako eman duten, Joakera enkarterrietara, Ameriketara, mundu osoa zeharkatu dugu, nola da, pentatonikoan, eta hori Angel Cuerdoren bidaiaren arira, edo tiraka. Hortik tiraka, arratsaldeko 5:07 minutu ditugu, segituan izango ditugu gurekin kafesnean gaietekin tartean, gure amona kutxunetako Kontxita Beiti eta Marimi Ugalde. Bera, segituan gara beraiekin tartean, The Killersen Somebody Told Me How. Breaking my back just to know your name. 17 tracks and I've had it with this game. I'm breaking my back just to know your name. But heaven ain't close in a place like this. Anything goes, but don't think you might miss. Cause heaven ain't close in a place like this. I said heaven ain't close in a place like this. Bring it back down tonight. Never thought I'd let a rumor ruin my moonlight. Well, somebody told me you had a boyfriend who looked like a girlfriend that I had in February of last year. It's not confidential, I've got potential. Ready, let's roll on to something new. Taking its toll that I'm leaving without you. Cause heaven ain't close in a place like this. I said heaven ain't close in a place like this. Bring it back down tonight. Never thought I'd let a rumor ruin my moonlight. Well, somebody told me you had a boyfriend who looked like a girlfriend that I had in February of last year. It's not confidential, I've got potential, rushing around. Place yourself on me. I said maybe, baby. Badirudi batzutan gure bigarren kafesnea gaietekin tartera joateko, zera, Mikel Laboa eta Xabi Erlete eta ez dakit bestelako musikariekin egin behar dugula. Baina
bueno, euskal musika eta iraganeko musikaz arago ere, musika modernoa eta rock and rolla eta bestelakoak ere asko gustatzen zaizkie gure urrengo gonbidatu ziur ze nik esango nuke emakume atemporalak direla. Une konkretu batean jaio direnak, baina edozin momentuan jaiota ere horregongo liratekenak arrate. Eta modernoak ere bai. Bai. Bueno, edo behintzat hori uste dugu guk, telefonoaren bestaldean dazkagu, Kontxita Beiti eta Marimi Ugalde, bioi, arratsaldeon eta ongitorri. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno. Marimi. Kaixo, Kontxi. Ongi, eta pozurekin zen aitu ni ere, bai. Bueno, Kontxita Beitiak eta... Gure gazte denborako kontuak, gogoratu beharko ditu gero. Niko dengo kontuak gogoratu nahi ditut. Bai. Dietarako... Gero, oain ez, orain lehengoak. Oain degunean, gaietakin. Kontxita, Marimi... Orden pixka jarri horrako hemen, bestela zuebiok hasiko zarete kafesnea gaietekin hartzen eta gaieta gabe eta kafesnea gabe. Gaituzue, esan dugu, nahi dugula jakin, gure helduak nola dauden, nola diren, tira, Kontxitarekin beste batzutan hitz egin dugu eta badakigu, gora berak, batzutan tristixiago, besetan hobeto, baino ondo dagoela. Marimi, zuri lehen galdera, horixe, zer modu zauden, nola daramazu azken aste hauetan bizi izan dugun egoera xelebreu? Bueno, ondo da makinik uste baino, hobeto. Egia esan, aurrenean, bildurri karagarria sartu zitzaigun, zergatikan. Hiruran izan zen, lau hiltziren, apirila aurretila, egoitza gure txokokoak. Eta ordun, klaro, bildurra eta dena sartu zitzaigun izan zen ikaragarria. Eta, bueno, hemen dikan gainea, kokoratzen ditut, hildakoak, lau baziran, gure lagunak eta betiko hirurakoak, eta baita ere bere senitartekoai, ematen dizket animoak, hoi dena aurreara emateko. Zergatik famili batean, 3 hiltziren. Anai arrebak eta koñata. Bai, gogoan dugu. Beste bat, bai. Denak egia zan, 80 urte betetzea zijoan bat, eta beste guzti 80 urtetik gorakoak. Baina, nahizu. Eta, gero gainentzean, nahiko ondo. Pasadet, hemen etxean noski, bagendun beste bat ere nahiko gaizkion ontzan ageokin abestentzuna eta arekin bildurtu ginen denok pasa beharko genula. Bakarren bateko harrapatu zuen, baina nik uste nahiko suabea izan dela gainentzekoa. Eta gero, neonek oso ondo pasadet, aldan bitartean, nire zartzaro aktibo bat beti erakusten nahi geha bestei, oaingoan neonentzat ere aplikatu dut, hori egitea. Eta, bueno, denbora pasadet, memoriko ariketak egin dut, irakurri asko egin dut, abestu, dantzature egin dut, denetatik egin dut. Eta zer, konpainian edo bideodei bitartez edo nola? Claro, hori da, bakarrik, bueno, semeak ekarte aurreneko zeatan egiten zizkiten erosketak, eta zerrake bat izkat gainean dikan. Hemen bizidanak irura. Eta, Luisito y eskerrak. Bai, zuk esan dezun bezala, hori, WhatsAppez, bideokonferentziak ere bai, egin ditut, telefonotikan ere bai, nire lagunak edo egoitza elkartea jubilatunak esate egin bezala, zure deiak zidan, beti animoak emateko, eta bai, hori nahi nun, ni beti oso baikorra naiz, eta nahi nun eraguztita jendea animatzea. Eta, bueno, pues nahiko ondo pasadegu oidena, zean, otzagoa dala, jendeak inaurrean eotea, baino, goxotasun hori falta zeizula, baino zein gobendun, pues. Altzan egin. Balkoietara etzarete atera animatzera? Seguru zuek izango zinetela, horre inguruan, ez dakit, altabozak eta erabiltzen dituztenak, eta bozera maileak zuek izango zineten, ez da? Bueno, haizu,
txikia da, baina hala ere denantzakotzan iristen ondo, gero jarri zituen puntu gehiagotan, baina aurrenean egiten gendun, WhatsAppeko bidez, batek abestezun eta ari segitu, musika herrian jartzen zuenakin, eta bueno, la moldatu geha. Zeakin, txori, egunero abestu da, 8 Eta ez zarete aspertu? Bueno, oain ja, bukatu da, oain gogoan euki beharko ditegu, baina ja jendea nola kanpoa ateratzen nazidan, badakizu gertatzean jendea pasiatzea, eta, bueno, pues, ja etxean aspertuta genden egiletu, eta, bueno. Zuek emakume modernak izaki, ondo egokitu zaizkizue eskaini dizkizueten ordutegiak, edo zuek nahiago duzue beranduago, parranderen gixara beranduago atera, edo... Baina, niko hortan suertea izan, irurak ez ditu 5.000 ere oindik. Hortan, goizeko 6 haubeko 11 arte. Kontxita. Bai, ez dute arazo hiek izan orduan. Ez izan ordutegian arazorik. Bai, bueno, oso ederki. Nik ere, ondo pasadet personalki. Baina nik gustatuko litzaiake gaur hitz egitea pixka bat, politikariak egin dutena, esan dutena, eta niri momentu askotan zenolako amorrazioa sartu zaida. Zaidanean, ez da? Eta batez ere begira, niri iruditzen zai gauza asko ditugu esateko, denboren baten balin badigu, baina gauza bat azpimarratu nahi nuke beste gauza guztien artean. Eta hori da, hezkuntzak sufritu dunakin. Begira, hezkuntzari buruz erabili dituzten argudioak, eta data aldatze, traketxak eta mingarriak izan dira. Hori ikaragarria. Gero, irakasle, eta gurasoak, izugarrizko lan egin behar izan dute, izan dugu, irakaskuntza online egiteko. Familie guztietan ez dago ordenagailurik. Hoi da. Claro, mundu guztia dauzkera, etxe batean lau ordenagailu, lau seme-alaba entzako, bakoitza bat. Eta baina ala ere, izugarrizko lana egin dute, bai guraso, bai irakaslek, ikaragarria, eta dana berria zen askorentzat, eta hor egon dira prestatzen egiten, irakasten, ikasten, eta halako batean hezkuntza kontseilaritzatik txontxongiloak izango bagina bezala tratatu gaituzte familie guztiak. Bai. Ez dute inungo empatirik izan. Denok kezka betetako egunetan aurkeztu behar zutela, gainera esan zuten konseilariak. Eta gero ez kurso guztietakoak, noski, baina bai garrantzitsuenetakoak. Bai, garrantzitsuenak, bai. Eta gero esan zuen ezin bestean joan behar zutela. Ezin bestean. Hori gogorra izan zen, bai. Nahi ala ez, bai. Oso gogorra. Oso era diktatorialean. Hori da. Oso era bat. Neri iruditzen zitzaidan, Franco garaiko ministro bat hitz egiten ari zala. Egitan esaten dizuet. Eta gero gainera osasun arriskurik, aipatu ere egin gabe, egin bat zutela. Eta gero, pentsa behar dugu irakaskuntzak eta ia Euskadiko familie guztiei dagokigula gainean. Familie guztietan, beste gauza batzuk izan daitezke, familie batean asko, eta beste batean gutxiago, eta horrela, baina irakaskuntza familie guztietan dago, ez balin badago, anaiarre bat, seme-alaba bat, izango dira norberak, ikasleak ere oso gaizki pasa dute. Eta horrein daude, ikasle batzuk, gaur egin dut ikasle batzuekin, oraindik ez dakitela, astelenean jun behar ote duten ala ez izizuten. Bai, ni dauzkat bilio bak, eta bat dago bigarren batxilerkoan, eta bigarrengoan, eta santzien aurrena jun beharko zuela. Oain berriz, ezote duen jun behar bakarrik, rekuperatu behar dutenak. Gureak rekuperatu behar nola ez dut,
eta oraindik, beak esatezuna, oraindik anigual astelenean esaten digue, azaltzeko, baina eske. Azaltzeko, aldatzen eten gabeari dira, Ze fundamentu gutxi dagoen. Azaldu behar diegu gure entzulei, ez dela kasualitatea, Marimik eta Kontxitak hezkuntzaren aldeko aldarria begitea, merezi duelako noski, baina gainera, biek enutelako magisteritza. Hori da. Baina ze garaitaz ari gara, Kontxita, Marimi, ze garaitaz ari gara, Mila bederatzireun, eta berrogeita amalau, amabost, amasei, bai, oi. Amalauan hasi ginen. Bai, amalauean, amalauean ja amabosteagoa zela. Bai, hori ze, kursatan Irailean. Emezazpien etzortzin, bai. Bai, 75 bat urte, lagunak eala. Bai, hoi da. Hori ze. Egituko dut pizta bat eta bukatuko dut eta honekin jarraituko dugu beste gauza batzuetan. Baina nago, esate dizu alako, oraindik astelenean zer egin bat duten ez bai dakite zenbait ikaslek, ez da? Eta gainera, sortu dan kezka, baina umeengan, gazteengan, eta gurasoengan, eta, nire kasuan amona bezala, nerea amona bezala. Nik uste dut, nahikoa dala, nahikoa, ia ulertzen ote duten, eta gero gainera, atzetik, gaixotasun ikaragarri bat dugu, eta izan dugu, orain arte asko ze garrantzi. Izan dugu, indar handiagokin, baina oso era, diktatorial hortan hitz egitea, garai hortan, guri, mesedez. Eta handik, gainera, ni arratzalde osoa gehiena edo pasanun telebista ikusten, eta handik ordu pari o 3 ordutara edo, ez goreka atera zan, pizka batira konpondu nahiean, eta gotxoan, ez konturatu zinaten, edo... Bai, gero ateratzen dia konpontzeko eta okerra guzten dute, okerra guzten dute. Eta dana dala, beste malgutasun batekin, horrek bazeun beste empatia izkera bereziagoa, baina niri ez inoiz aztuko, eta horren hauteskundea daude, hori da, ze garrantzia eman zaion horri, eta ze atzean gelditzen zan askotan gaixotasuna. Hori da. Onbizteko gaixotasuna, onbizteko kalteak egiten aizala, eta beak ekonomia, eta hauteskundeak, eta beste gauziket. Baina hori eta gainera, nola da? Adibidez, esaten zuten, ekonomia oso gaizki dago. Gero eta okerrago. Hombre, haizu, ikusten dugu, danaitxita balin badago, badakigu ekonomia oso gaizki dagoa. Bai. Einstein izan behar hori ulertzeko, Ez dago mirarik egiten ikita, diru ateratzeik, eta ekonomia uleratzerik. Nik, gure politikoi, gurei, beste batzue jarriko diete nota. Baina nik gure askoi, da nahi ez dut esango, gure askoi, 0 patatero jarriko nireke, baina gustora. 0. Bai. 0 patatero. Eta kanpora zepali baditugu, hobeto. Dena ibiet, baina... Andereñoak izan dira. Nabaritze, pero zena txitziala, kontxi. Andereñoak izan dira, Kontxita eta Marimi eta nabari da, hemen notak jartzen hasi nahi dute, eta 0 patatero. Hori da. Egate digu entzule bate, Jaionek esan digu, jarraitzen dute hor. Kalifikazioa jarrita zaileran. Bai. Guri behintzat, beti denbora guztin ari dira. Ondo egiten ari zerate, oso gaizki egiten ari zerate. Beti denbora guztin. Bazuei ere bueltan ez da, hori da. Zuei, Kontxita eta Marimi, nota ez dizuegu jarriko, baina entzule bate Jaionek esan digu, bi andereñoiei eskerrak eman ikastolan ikasi dugunok zorte ederra izan baitugu. Oso garai politak izan ziren.
Beraz, Bai, bueno, bai. Hori egia. Baita ere pasan aurrenean, ikastolak irikitzeko, eta baita ere uare tokatu zitzaigun, Hori ere kontatu behar diguzue, Bai, kontatzekoa da, zergatik. Bai, beste kapitulo bat egingo dugu, hortaz hitz egiteko, seguru izango duzuela da zer kontatua. bai, joan den astean, Kontxitarekin aritu ginen zertxo, bai, 78ko maiatzaren arira, Euskal Herrian 78ak beste aldarrikapenera, beste garaipentxo batzuk izan zituelako, baino beste batean, pixkan agurtu bartzaituztegu eta, helduko diogu berriro, ez? Ikastolen sorreraren gaiark asko dauka kontatzeko, eta emozio asko piztuko dizkigu gainera euskaraz ikasteko eskubidea izan dugu noi. Bikote, eskerrik asko ere oso interesgarria izan da, zuen hausnarketak entzutea, beraz, gehiago entzun nahi ditugu, urrengo astean gehiago. Bueno. Eta gauza bat esango dizuet. Azkena, Lauro. Egin barko genuke, baina mediku, erizaile, auxiliarrak, langile guztiai, dena parte hartu dutenak, eta berai eskerrak, atera dira gauzak aurrera. Eskerrak beraiei. Aurreneko batzuk eta besteak atzetik, eta egiak horregatik maravilloso ura agirean gelditu da, gauza raro esan barra daudela, egon dira. Kontxita, Marimi, Kontxita, Marimi, beste egun batean helduko diogu horri zalantzarik gabe, baina eskerrak gure mediku eta auxiliarrei. Bai, ikusten dut, urrengoan kafes netua jarriko dizuegu, eta gaietak azukrerik gabekoak, Bueno. Izan ondo. Besarka da bana. Agur. Aio. Bueno, nik faderra jetxi dut, beraz, Marimik telefonoaren bestaldean jarraitu nahi badute, zuek segi lasai, ez da guaraz. Eta igual jarraitze dute hor behaiek behin artean. Seguruen jarraituko dute, beraz, egon lasai, inorketzaitu. Zatoz gurekin etxera eta diegunetako porrak astelenean berriro ere. Ai, ze traketxa zidugun teknikoki ostirala, arazoa, konexioak eta ze ondoarian amaitzen ostirala, gure amonekin gustora, eta orain txikienekin ere, ze ez dakit zer den, txikiak ekartzen ditugun gurera, peio gurekin egon alizateko, edo peio etortzen den gurera, etxarri, txikiekin goxoago, erosoago sentitzen delako. Nik uste helduekin ez dela moldatzen, eta igual etxeko txikiekin hobeto moldatuko dela. Ez dakit. Bueno, baskatuko la terapeutikoa bada. Bai, ez dakit. Desde luego aurreko unean jarri izan bezala, hola zindu garraitu. Beldur pixkat emateigu. Entzulei azaldu behar diegu, Peio gure lankidea da, gure bigarren idazkaria. Eta, batzutan egia da, estresatu egiten dela, guk lan asko ematen digu, gure lan ez lepo goaz, eta ezin beti iritsi nahi genuken erritmoan eta bioduran lekuetara. Beraz, batzutan berare estresatzen dugu pixka bat. Baina gaur zuri telefono hartu dizu? Eske niko izan deitu diot, baina ez dakin... Bai, jazta, beste telefonoti dituko diot, eske zaila... Kontxita eta Marimi telefono batean, hemen daukat telefono bat, baina besteare hemen daukat, orduan, izango du. Hola, Garro jauna. Pentsatu eta okultotik deitzea, ze igual nola paketea diten, baina, zuri hartu bali maizu, ondo. Lanean jarraitu behar du berak ere, beraz, egun ematean hartu beharko digu. Ezer baino lehen, Katxalin eta Mauro ere agurtu beharko ditugu. Baina mikrofonoa itzalita daukate, naita ez? A ber, Mauro ireki, Katxalin iriki mikrofono hori, eta agurtu. Mauro, lehenik eta behin, arratsaldeon zuri. Kaixo, Katxalin. Kaixo, bikote, zemu zaudete? Ondo. Urduri ez? Ja, ez.
Ja, Ja, hirugarrena, zemagarrena da, ja. Hemen zaudetena. Bigarrena, ez. Zu, Katxalin? Bigarrena. Bigarrena. Ikusiko dezu, ja, 2 minutu pasako dira, eta ja, joan egingo zaizkizu urduritasun guztiak. Azteko, hori, Bai, izan osate. Peiorekin hitz egingo dugula, eta zuek ere, bueno, galdera baduzue Peiorentzat? Bai. Vale. Ados, bueno, deituko diogu, eta ea ados jartzen garen, ea ulertzen dugun elkar, eta, bueno, proba behintzat egingo dugu. Bai, eta inor larrituko, arazorik badugu, zaila da, Peio telefonoa, hemen bost Skypean, o streaming bitartez, beraz, atxarekin hartuko dugu, baina ikusten dut hemen ja, kontadorean martxan dela, beraz, jara, telefonoaren bestaldean, prest daukagu, Peio. Arratsaldeon, Peio. Nik aurreko astien esan izuen, zeiten nun, nik jute naiz, San Juango puntetan. Ez. Peio, a ver, Peio. Adarra jotzen entzegu gainea? Ui. Gaizki hasi gea, Peio sorduri hasi da, eta hasi zei WhatsAppetik, baina ze galdetuko didazue? Eta orduan, esan diot, bueno, hau edo beste edo galdetuko dizugu, baina Peio, ez zuk buruan izan erantzunak, ni galdetzen dizudanari erantzun behar diozu, arratsaldeon, Peio. Hori da. Kontuz Peio mozteakin. Atxaldeon denei, bai. Bueno. A ver, atrebentzia da, Peio, zer moduz zaude, gustora zaude, gurekin? Bueno, zezango bai, bueno, azkeneko aldian eman zeniaten tratua, etzan oso guztokoa izan etzako, Baina, bueno, hemen txenau, bakizu zesatuten, ofrecer la otra mejilla, no? Ez dezute mezi, baina, bueno, jarrikoet beste mazaia, bigarren aukera bat emateko, bigarren kafe honei. Ai, bida, hori guk ere egiten dugu, bida, Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Hori da, bigarren guk ere, bai. Katxalin, nora kontara, behar zaitugu. Ez dago Katxalin gurean? Baltzatoz, Katxalin, azkar, korri, non zaude? Zure galdera behar dugu. Nahi dugu Peiorizu galdera egitea? Bueno, bestela... Bueno, nik egingo diot, Katxalinen galderatxoa, ze... Katxalin, mazaude hor? Bai, bota zure galdera. Zein da galdera zurea? Ze plan dituzu asteburuniteko? Ui ba, Peio, a ber, asteburuko, ze plan? Asteburun, joan, 5 kilometroko tartia eman diute eta, ez dakit, agian San Marcos joko naiz, ez dakit, egia zen ez den eurtu, ez dakit 5 kilometro noño hartzeiten. Gainea, aizu, a ber, aklaratzen diazu zugarrate, zer da, 5 kilometro a la redonda o al cuadrado nola da, oi? Peio, beti zu hor zehaztasunera, bueno, esaten da, erabiltzen da la redonda, da, zure etxetik 5 kilometrora dagoen distantzia hori, gutxo gara bera ulertzeko. Bueno, baina argi dago, Peio, etxeala etxean gatuko, ez? Bai, oi, claro, etxean naiz gatuko, Vale, bueno. A ber, Peio, baino, zu fededuna zea, dakigu, baino ez kristautasunarena, zure familia kideak bezalaxe, budismoarena zea. Duela gutxi gaina okerezpagea iritsi zara budismora? Bai, ni, etxian betianik kristautasuna eta olako gauzetan sinistuet, baino ni junintzan Indiara, junintzan urtean eta, haizu, hasi nintzen behiratzen eta leitzen da hango gauzak eta konbentzitu ninduten da Buda Gautama hasi nintzen, eta hortikan nekama jungin eta oan ja, ni nire espiritualidadia pake santuan dakate, ni oso nirbana zalia baina iz. Orduan oso ondo datorkizu praktika hau, ez, Peio? Oita, de Buda madre nao. Peio, baina hitzak kontuz, Katxalin eta Mauro, Eta entzule guztiak, mesedez, Peio? Nik Buda esan du, ez? Buda. Religiotik, bueno, ez dakit. Claro. Bai. Zer nola esan du? Buda, madre, ez dakit esan duen. Bueno, gure gauzekin erotzen ez zaitugun goizetan, Peio,
zein izaten da zure rutina? Ba, nik aurreko astien esan izuen, zeiten nun, ba, nik jute naiz, San Juango puntetaino, han fonduan da ona labortzaino, arroka bat ikutzen eta buelta berrizen lezoa. Lezo iritzekoan periodiko eletzet, goiti beda, ni naiz toda la vida de egin, Bueno, oan egin ez, oan gara. Ni naiz toda la vida de gara. Ba, gara lehitzet goiti beda. Ta geho iteta maiketakoa, ta amaiketakin. Beraz, amaiketako eta guzti, Peio. Eske, zuk bakizu nola bizitza. Ni oaintxe goatu naiz, behin junitzala goizuetara. Eta goizuetan nik... Berrezen moztu jazuten ere erantzuna, Aizu, hola ezin da, Oi, ama. Bai, barkatu, Peio, arrazoia, bai, barkatu, naiz konturatu, barkatu. Ze pazientzia eman diten. Jangoakoak esan behar nun baino, oan budista naiz, así que... Udak emango dizun. A ber, Mauro hor dabil parrezka Peiorekin, baina, Mauro, zuk ere izango dizu galderaren bat, Peiorentzat? Bai. A ber, esan. Zer iruditzen zaizu programa? Peio, zer iruditzen zaizu programa? Ba, azte hontako gauzaik interesantena iruditu zait, beste behin Maria Romero Laspiurrek ekarretako aplikazioa telefonuantzako argazkiak eta kuadroak eta museok eta oitenak agertzen dian nahi, hoi iruditu zait interesantena izute. Zuek, Mauro eta Katalin, ikusi altzen duten aplikazio hoi. Zuentzeko galdera botako du, Peio. Ez. Vale, Ez, merezi du, Hori da, aita txori, ama txori, edo anai zaharragoari, biok anai zaharragoa baduzue, edo akaso zuen moldatzen zarete, barkatu. Mugikorrean Google Arts and Culture, ingelesez badakizue ondo dagoeneko, beraz, hori bilatu, eta egin dezakezue gauza pila zuen selfieekin, kuadroak lotu eta museotan barrena ibili, eta gauza pilo bat, beraz, gozatu, eta jetxi. Bueno, Peio horrengo da oraindik, ez dakit. Hori da. Peio, zuk aipatu bezala Maria Romero Laspiurrekin, zure preferidaderekin Google Arts ezagutu genuen, eta bertan gure aurpegia kuadrotako marrazkiekin konparatzen zituen, selfie bat eginez, zuk, Peio, zein esango zenuke, ze aktoreren antza izango genukela guk Asensiok etxarriketanik? Hai, txika, alegratzen hau aldera oinitiak, Zebitu damazkit aste batzuk esaten, deke me suena, zerta ziten zain nahi ezaguna arpegi hori, tate, gaur Googleen aplikazio erabilie, Asension arpegi jarri etor, ta, zeren arpegi jatea zait? Zerena? Ez dakit? Esan lezu erredoble jarri biharro, Bueno, Diamati, aktoriana, ez hau txaren zute. Straight out of Compton da horako pelikulak iteitu, horren antzartu jot. Ol Diamati, hori ikusten ari gara. A ber, Katalin. Bai, arrazoi, zure gestoa dauka. Bai, ama zeona. Katalin, nire ustez bai, Bai. Ze? Antza daukat hori ikusten ari zaren tipo horrena, Paul Diamati, esan du Peio kanta daukatela. Zuk uste dezu antza daukadala? Bai. Bai? Mauro, zuk ere uste dezu antza daukadala? Ez. Mauro, pelota. Jarri, entzule jardezatela. Zer? Paul Diamati jardezatela Googleen eta ikusteko edo gure streamingen ikusteko bai. Bueno, hasi da Asensio zeinen antzadakan. Aizu, Peio, eta Arratek zeinen antzadaka? Esangoet, fijoen eizela lehenengoa hau pentsatzen duna, baina Arratek daka milakunizen kristonantza. Bai, eskarri arpegi hoi, eta kauza bat esango izun, nik ez dakit Arrate mutila dakan, obikotia ozer dakan. Baina azten katxerren, guapuan erdia ere balin bada, aizu, zorioneko Arrate. Eske Peio. Peio, maite zaitu. Esango izu,
Zorionekoa naizela, bai. Eta zorionekoa naiz ere, esaten didatenean Milakun izen antza daukadala. Niretzat da, kriston, ez dakit, nire autoestimak gora egiten du, gustatzen zait. Ondo dago, nahi Beraz, eskerrik asko Peio. Claro, Pol Jamatikin eta zuri, mira, Bonisekin. En fin, bueno, ta falta zaizu, Etxarri, Peio, Etxarri. Ja, ni falta naiz. Hainen antza dauka. Hombre, El Barbas! Zea, txiba! Peruak gabe, Dios, negaraian haituko zinen zuolako tximaluzekin talako bizarrakin. Ia ba, San Juan de Rapa, ja, gaur ere idatzi du baten batek, ez? WhatsAppea, hor, ez, bai, ez, idatzi du, ez? Bai. Ba, esango eta kala, Juego de Tronoseko Jon Snowen antza. Jon Snow, pero en feo, de San Juan, ez? Ba, holako zehose dala esan. A ver, baina, hau zer da, osea, hemen ja denak balio du. Osea, tipo hau, osea, se ha venido arriba, hemen valiente torri da, telefono, zaizu jarri da, dia, hemen streamingen. Lekean guapuago zaudela hola, Ne hitzeiteko juntzeite pelukeruan gana, Arratek esate bezala, tengamos la fiesta en paz. Gaur era zerretu dezu. Bai. Osea, nekin zertua eta gaina bea zerretu da. Osea, men zer da hau. Ez, nik ustea. Peio, mesedez, gainera, gaur pixkan nire laguna da, beraz, aprobetxatuko dut, hau esateko, ze txoritxo batek esan dit, zuk bertsolari egitza klaseak jaso zenituela. Mesedez, botako diguzu bertso bat, eta gu jarriko puntua, mesedez. Ni naiz bertsolari amorratua, Oie, bai, de toda la vida, Bizi guztia, bertso bazkaritan, herriko jaitan, eta guztitan eoten naiz. Nik hor ez dut parte hartzen, ze batzutan gaizkia besten dut, eta holako ez tarria jartzen zait igual, beste tono baten leheno haitu zaiteo pentatonika eta oiei buruz izketan, hola, nik ez kontrolatzen, nik ez dakit, eta bazpari isilik eoten ez, baino, haizu, nahi bazute, abestuko, Bueno, gaur ez dako denborarik Peio, baino beste batean hartuko dugu tartetxoa nahi balin badezu. Baino orain agurtu hartzaitugu, Peio? Bueno, aizkit nahi zuekin, azkeneako, hilitu pakiak, asike, bani jua, ointxe bertan, egualdi honaiteu gaur, eta gaur jungo naiz ora alabortzako punte eta harri ekutu eta gunteitea, guizian junait, Oye, esate dute ez, que no hay mal que por bien no venga, oixe bea, ointxe ni jua, eta tipitapa, lezotik San Juanea. Bueno, simpaticos, guapos y guapas, Agur, bai. El documento, firmado. Es que me sacas de mi nirvana, Bueno, guapos, ala, musu bat, agur. Bai, Peio, musu zuri ere, lasai bialduk, eske faxana, a ber, itxialdi hontan, oza, nizuten naiz dendeta da, inork ez dauka faxa, Peio. Eta, haizu, kolgatu du, tia, nahi asko zait Peio egite. A ber, oza, gauza bat, fundamentua jartzeagatik. Zea, laun artian! Asko guzatzen Peio egiten du, Aizu, ez pasa. Ja, kolgatu, datorren astean berri. Bai, kolgatu lako, bestela hemen nengo litzak hemen, Zeona, mesedez. Biali jozu, hoi firmatuta, mesedez, bestela asterokiko dugu aserre. A ber, ni bialdu ez dago zuek faxa bialdu jozue, ez da lain erresa, faxa bialtzea gaur egun? Faxa, zein joke fax bat? Zein erresa. Bueno, gauza desango dugu. Badijo alemen arratsalde aurrea, eta azken txampan sartzen ari eta Katxalinda Mauro zai dauzkagu, eta Katxalinda Maurok ipuin bana. Eta gu ere. Prestatu dute, Maider Galardik bialdu zigun umeentzako azalpen sorta bat, eurei bialarazi diegu, eurek ondo entzun dute, eta ipuina prestatu dute. Zein hasiko da? Katxalin, zu hasiko zara? Vale. Venga, zunean, hasi zuri ipuinarekin. Behin zeon amona bat bakarrik bizizala, eta triste bizitzen zera bakarrik zeon, eta amonak asko jostezun, eta egun kanpon negua zan, eta hotz asko itezun, da elurra zeon.
Egun baten leio ondon zeon josten da, entzontzun soinu bat, tik, tik, tik. Ta iratuzun ta txori bat zan, hotza zeukan ta sartu naizun. Orduan leioa ireki zion ta sartu intzan txoria. Esnea eta hogi apurak eman zizkion jateko amonak, eta gero amonak esan zion txoriai ez juteko, zeba bestela bea bakarri gelditze zan berriro. Baina, orduan txoria gelditintzan, baina iritsi zan udaberria, eta eguzkia itezun lorek polipolita zeuden, eta txoria atera intzan. Eta orduan amonan egarez gelditu zan, zeba ez nahi bakarrik egon. Eta orduan txoriak buelta eman zuen, eta esan zion amona ikustekon. Amonatxo, zeba egiten duzun egar, eta amonak esan zion. Zeba, ni bakari gelditzen naiz. Eta orduan txoriak esan zion. Zure lorategian egongo naiz eta zure sukaldean egingo dut lo eta esango diet beste txoriari etortzeko. Eta orduan lorategia famatua intzan eta jende guztia pasatzi zanen bazekin amonan lorategia zara. Orduan hortik aurrea ja etxan sentitu bakari gehiago, zeba ume guztik eta denak bere lorategin otezian. Orduan ja, gehiago etxan bakarri sentitu. Txalo, bero bat! Zero, Ana, ze polita! Eta ze ondo kontatua, Kaialin, oso ondo, eskerrik asko. Bueno, Kaialin kontatu bere ipuña, eta Mauro, orain zure txanda da, nahi duzunean. Lurraren azpian. Behin batean bi lagun zeuden, Luken eta Lea. Lurraren azpian zer zegoen jakin nahi zuten. Zulo bat egin nahi zuten zer zegoen ikusteko. Hasieran sustraiak aurkitu zituzten. Inguruan txingurriak zeuden. Ondoren satorrak ikusi zituzten. Ondoren untxiak zeuden. Beraien etxera aiatu ziren ondoan hodi asko zeuden. Tunolean tren asko zeuden. Zulo sakona egin hasi ziren eta dinosaurion hezurrak aurkitu zituzten. Meategi bat aurkitu zuten. Azken lurraren erdira iritsi ziren, zulotik atera eta munduaren beste aldean zeuden. Txalo! Gehiagorako gogoz gelditu gara zer zegoen beste munduaren beste aldean. Mauro, asmatuko dioztu jarraipena beste egun baterako? Gehiago Bale. Mundu berriaren ipuña. Hori da, beste batean horri jarraipena. Kaialin, zuri ere hurrengo bat dizugu, amona hori zer moduz dagoen, eta zenbat txori hurbildu diren, eta ze ipuin politak kontatzen dizkigu zuen. Bagoaz pixkana. Gustatu zaizue? Bai, zemozue, gustatu zaizue ipuina kontatzea? Bai. Vale, beste batean... Orduan urrengo bateako gehiago beste bat eskatuko dizuegu, Vale. Ados, primeran. Bueno, orduan denak ados. Agurtu aurretik, arrate etxarri badozkagu, zozketa bi egiteko bata, errex egingo dugu ze gaur zaldien ibiltzeko saioa. Hiru. Nola hiru? Bi zozketa barkatu. Zesan dut hiru? Bidia? Lepokoena? Zaldiak, kafetera... Ai ama. Lepokoak datorren txakurren saioan. Aste azkenean. Azte noren ingo genitula barkatu. Ez, datorren asteko txakurren saioan nora oteizarekin, guauko nora oteizarekin, ZZ lepokoak zozkatuko ditugu, bertan parte hartu duten eta aurreko astekoekin batera. Baina, galdetu dugu enkarterriko, zein ziren herri guztiak. Udalerriak, bai. Eta, erantzun baino gehiago gonda, baina naiz eta nik esan dudan 15 zirela, ez pentsa pista errexegi izan danik. Hala ere, Helenak Bilbotik idatzi digut, esan digu, Abanto, Alonsotegi, Artzentales, Balmaseda, Galdamez, Gordexola,
Karrantza, Lanestosa, Muski, Zortuella, Sopuerta, Turtzioz, Zaia, eta Zierbena. Horiek, 15 udalerri horiek osatzen dute... Paseintzea galderakin. Ez horrela, bitu, hemendik aurrera badakigu, 15 udalerrik osatzen dutela, Bizkaiko, Enkarterri, ara, eskualdea, ez zitzaidan ateratzen, eskualdea, Enkarterri, eskualdea, 15 udalerrik osatzen dute. Oso ondo, beraz, Bilboko Helenarentzat, ezta? Bai, eta esan da bezala, ostiralero zozkatzen dugu Ili Kafe Makina, aste honetan gainera ikusi ditugu ja gure sareetan, bai Nekanek, bai Nagorek, bidali dizkiguten euren makinen argazkiak, eta gaur beste norbaitek izango du. Uste dut, errepasatzen ari naiz, gaurko WhatsAppean idatzi digun Jaionek beste egun batzuetatik ere zerrendan bazegoela arrate. Bazuen txartela. Bai, eta txakurren mezuak, txakurren giroan utziko ditugu, asteartekoak, hortartean bada errepikatu den bat, Jon Ander Larrañaga sartu barra daukagu, ez dakit hori bazenuen txertatuta? Jon Ander, bai, ere bai. Baita ere, nik uste guztia dauzkagula, bai. Beraz, eta gaurko streamingen ere ez daukagu besterik horrela sartzeko, ez, venga, egurra. Beraz, hori da, Katxalin, zuk irakurriko duzu, lehena nik jarriko dizudan tikitin. Ai, erori zait. Hemen. Urrundu, hori. Ainara, Gozategi, Teieriak, Facebooken idatzi zigunak. Hori ez, ezta? Ez, hori ez. Eskerrak Katxalin, bestela ze pentsatuko zuen jendeak? Nor da ba? Bere amatxo. Ara? Bai, bere amatxo ere entzule da, eta bueno, zozketan egoteko eskubide bat zuen, baina pentsa Katxalinek aukeratzen badu, esaten badu amatxoren izena, igual norbait pentsatuko luke hemen tranpetan ari garela. Ez, pentsa, eskerrak. Ez begira, ez dizkea zue ikusten, hemen daude. Ui, arrate, barkatu. Ai. Bai, ez pantalla orokorra jarri nahi zintuan, eta zera zaitu. Erakutsi urrengoa, venga. Ia, begira, hemen. Natalie Haiki. Hiki. Eibarrekoa da, Facebooken idatzi zigun honek ere. Eta honei ere etzai egokitu, sentitzen dugu. Eta Mauro, zuk irakurriko duzu, aukeratu dudana. A ber, pantalla osoan jarriko dugu arrate, Mauro kondo irakur dezan, arratek erakutsiko diun papertxoa, hau laizter aurrez aurre egingo dugu, lasai. Baina oraindik pantaiaren bestalde. Ez dut ikusten, Bai, zuk erakutsi, lasai. Vale. Ai, berriz. No! Irakurri. Jaione Oiarbide. Zabala, Jaione Oiarbide. Zabala, ez da egitemen azalpenik eman behar den edo ez, Begira zenbat paper ditudan hemen, eta ez dut begiratzen. Jaione Oiarbide gure entzule finenetakoa da, mezuak idazten dizkigu maiz, eta merezita dauka oso. Hori ere egia da. Merezi duen hainbeste, alaba aguantatzea, baina hori berak izango digu. Bai, nire amatxo da. Ai, esan dutzu. En fin. Eta zuk alaba. Hala, zerratzuten dugu hemen. Autobombo pila daukago gaur, bueno, Katxalinen ama agertu da zozketan, Katxalinen amak irabazi doka. Ez da naita izan. Eta hau agurtzeko etxarri aukeratu dugu, hain zuzen ere, Lierren Teloia kantua. Baina, azalpen badauka, etxarri, kontzertu daukazuela, baina sasi egitazko horietakoa. Bai, bueno, sasi esan duzu, eta ez da publikoik egongo. Bueno, agian, biko publiko bat eukiko dugu, ez dakit. Baina, kontzertu emango dugu, lehen aipatu deten, 90 milioi euroiek eukigabe, baina baldintza horietan emango dugu, eta igande honetan 8 streaming bidez emitituko da. Beraz, denek nola ikusi ahal izango dute? Entzule eta ikusleek. Pixkat, kompetentziari promoa eginez, EITB.eus eta fundazionvital.eus atarietan.
Ez dago arazoa. Bitartez, streaming bidez ikusiko dugu. Gustora ikusiko dugu, kontatuko dizego astelenean kontzertu horren berri Arrate eta Biok, ze akaso lortzen dugu nolabait horre izatea. Katxalin, muxo handi bat, agur. Eskerrik asko, hurrengora arte. Mauro, hortza gode, agur, Mauro. Agur. Korri. Aste buru ondenoi. Giroia itxi behar dugu kafearen aste honetan astelenean irikiko dugu berriro. Keep calm and bigarren kafea.